abiatu Lab Sindikatuak ekintza sozialeko komunitatea antolatzeko tresna bat da, eta ikusten dugu lantegiez harago herri eta auzoetan langileon bizi baldintzak borrokatu behar ditugula. Hortaz, norabide horretan ikusten duguna da etxe bizitza ezinbestekoa dela langileon bizi baldintza duinak izateko, eta bermatu behar dela kalitatezko etxe bizitza duinerako sarbide unibertsala hemen Nafarroan. Eta gaurko egun aprobetxatu behar dugu mailaren gainean gure aldarrikapenak jartzeko, eta bost dira. Lehena da etxe bizitza eskubidea eskubide subjektibo eta reala bilakatzea. Bigarrena, alokairu sozial arautua lehenestea. Hirugarrena da, esan bezala, diru sarreren 110%a etxe bizitzaren gastuetarako bermatzea. Laugarrena, jabego handiak desjabetzea, eta bosgarrena eta azkena, esan behar duguna da, etxegabetxe guztiak gelditu behar direla. Eta honetan ere, beste datu bat aipatuko dut. Momentuz indarrean dagoen eskudo sozial hori Espainiarre estatuan onartu zena erortzen baldin bada, eta ematen du irailetik aurrera neurri horiek eroriko direla, esan dezakegu Nafarroan egon daitezkela 200 edo 300 etxegabetze irailetik aurrera.